sortuko dugun urrengo poliedroa oktaedroa izango da. Oktaedroa triangeluz osatuta dago eta 6 erpin eta 12 ertz beharko ditugu ura eraikitzeko. Naiz eta bere aurpegi guztiak triangeloak diren, lehendabizi karratu bat sortuko dugu. Bertatik, alboetako aurpegiek osatutako triangeluak aterako dira. Karratua sortu ondoren, erpin bakoitzetik ertz bat goraka jarriko dugu. Eta lau horiek erdiko erpin batean elkartuko dira. Horrela, sortuko dugu piramide bat oinarri karratukoa. Eta orain, piramidearen punta beko aldean jarriko dugu eta hauetako erpin bakoitzean prozesu bera errepikatuko dugu. Ertz bat sartu, eta erdian erpina jarriko dugu eta bertan txotx guztiak sartuko ditugu. Eta horrela, gure oktaedroa prest dugu. Ikusten duzuen bezala, bere aurpegi guztiak triangeluak dira. Eta erdian jarri dugun karratu hori ez da aurpegi bat, baizik eta erdiko aldea eusten duen zatia.